galdera batzuk ditugunean ja inprimaki batean, garrantzitsua izan daiteke jakin ze galderetan gauden. Horretarako nabarmena da ikusten duzuen marra urdin hau. Hau da, nik editatu nahi baldin badut aurreko galdera, marra urdin hori agertuko zait eta baekit galdera horretan nagola. Galdera unitz daudenean, hau garrantzitsua izan daiteke. Kasu honetan nahi dut azkeneko galdera honetan egon, ikusi behar dugulakoz nola gehitu atal bat edo nola egin atal berri bat eta zertarako egin. Bueno, atal berri bat egitea horrela insimplea da, azkeneko ikono barkatu honetatik eginen genuke eta honekin ikusten dugu bigarren atal bat, atal berri bat egin digula. Atal honeri jarri beharko genioke izen bat, adibidez, beharrezko dato batzuk. Hemen kasu honetan gurasoek jarriko lukete ikasleen dato batzuk. Bueno, atala egina dago eta komentatuko dugu pixka bat, bueno, atalaren ez dakit, izan daiteke edo funtzio bat izan daiteke nolapat ere gure inprimaki hau zatitu eta zati ezberdinak egin. Baina baditu ere beste funtzio batzuk orain ikusiko ditugunak. Jarraitu baino lehenago, atala egin dugunean, ikusten dugu 3 puntoietatik, baditugula aukera batzuk. Bikoiztu atala bezala, mugitu gora edo bera, eta baita ere ezabatu atala. Behin atala egina dugunean, jartzen aldiogu edo ez azalpen bat. Eta atal horretan gaudenean, gehitu dezakegu galdera bat, adibidez, atal horren barrenean egonen dena. Hori da eginen duguna. Ikusten duzuen bezala, galdera honetan nago, galdera berri honetan, eta, galdera izanen da, zein taldekoa da ikaslea? Galdera horiek erabat asmatutakoak dira, noski. Eta kasu honetan, eginen dugu aukera aunitzeko galdera bat, bai? Eta gurasoek aukeratu beharko dute zein taldekoa den. Laugarrena, laugarren B, eta laugarren D, adibidez. Hau izango litzateke gure hurrengo galdera. Kasu honetan, interesatzen zait hau derrigorrezkoa izatea? Erran behar diogu, baietz. Eginen dugu beste galdera bat, azkeneko galdera, gure inprimakian, oharrak deituko duguna, eta kasu honetan bai jarriko diogula azalpen bat. Horretarako, oroitzen bali mazaete, galdera bakoitzan 3 puntoietatik aukera dezakegu azalpena eduki behar duela. Kasu honetan azalpena izanen da, besterik gabe, hau. Hau da, aipa itzazu ikasleak dituen alergiak edo irakasleek jakin beharko luketen eozer. Kasu honetan, posible da ezer ez egotea eta horregatik ez dut derrigorrezkoa eginen. Orain ikusiko duguna da atal honen beste funtzio bat, baina hori egin baino lehenago ikusiko dugu erantzuleak nola ikusiko luken. Ikusiko luke lehendabiziko atal hau, erantzunak eman beharko liateke, eta derrigorrezko galderak jarri ondoren, aurrera ginen genuke eta bigarren atalakoak ikusiko genituzke. Orain bai ikusi behar dugu bigarren atal honek eduki dezaken beste funtzio bat. Demagun, galdera honetan, joanen da edo ez ikasbidaira, guraso batzuk noski erantzunen dute ezetz. Galdera honetan hau. Ez luke logikarik izanen, guraso batek ezetz erantzun eta gero bete behar izatea beste bigarren atal hau. Horretarako atalak eginak baldin badaude, aukera ematen digu, horrelako goitiberako zerrenda motako galderetan edo baita ere aukera aunitzeko galderetan, ematen digu aukera joan atalera erantzunean oinarrituta hori aktibatzeko. Horrek zer erran nahi du? Hau aktibatzen baldin badugu, agertuko zaigu hemen eskuinaldean aukera joateko
atal batera edo bestela erantzunaren arabera. Bai erantzuten baldin baute, joan hurrengo atalera, egokia da. Ez erantzunez gero joan hurrengo atalera, ez litzateke egokiena izanen, eta aukera daukagu hortik zuzenean bidali inprimakia egiteko. Horrela, bai erantzuten dutenak bete beharko dute bigarren atala, baina ez erantzuten dutenak besterik gabe bidaliko dute inprimakia. Ikusiko dugu orain erantzule bezala hori horrela dela. Jarri behar dut. Bete behar dut nahi nahiez. Jarraitu alizateko, beraz, egin dut. Eta abizenak, edozein izena, ikaslearen izena abizenak, edozein izena. Joanen da ikasbidaira, bai erantzuten baldin badut, aurrera eginen dut, eta bigarren atala bete beharko nuke, eta bidali. Atzera joaten baldin naiz, eta kasu honetan, nire seme-alaba ez baldin bada ikasbidaira joaten, ez erantzungo nuke, eta kasu honetan aurrera egiten duanean, hemendik ja bidali eginen nuke nire erantzuna. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.